Kaixo egunon, ongi etorri beste bideo batera. Bideo honekin hasiko gara hiru bideo serie bat, dama peoiaren kontra amaiarekin. Eta hirutan banatu egin dugu, lehenengoan ikusiko dugu dama zaldia peoiaren kontra eta erdiko peoiaren kontra, hurrengoan gaztelu peoiaren kontra, eta azkenian zaigena dena alfil peoiaren kontra. Hemen dakagu peoiaren kontrako amaiera tipiko bat. Zan behar da, ondo jokatuzkeo, hau beti irabazita dagoela. Behartu egin behar da, errege beltza bere peoiaren aurrean jartzea, eta gero poliki errege txuria aurreratu. Hemen, adibidez, ez da mugimendu bakarra, dama F4, errege E2, dama G3, errege F1, dama F3 jake. Eta orain, errege beltza behartuta dago bere peoiaren aurrean jartzea. Errege G1. Eta hau aprobatxetuko dugu errege txuria gerturatzeko. Errege G7, errege H2. Eta orain, oso garrantzitsua dena, dama F2. Peoi beltza hiltzatuz. Ez daka beste aukera baina errege H1, dama txelo jake, berriro jarri behar da bere peoiaren aurrean, errege G1, errege G6. Eta hau dena errepikatu daiteke. Errege F1, dama F4, errege E2, dama G3, errege F1, dama F3, errege G1, errege G5, errege H2. Eta kasu honetan ez dugu zergatik jolastu behar dama F2, nahiz da jolastu dezakegu, errege H4 errazagoa da, ze dama jolasten baldin bada, G1 dama H3, matea. Ze gertatzen da, peoi zentrala baldin bada. Hau da, errege peoia edo dama peoia. Antzekoa. Behartu egin behar dugu errege beltza bere peoiaren aurrean jartzea, eta erregea aurreratu. Adibidez, dama F6 jake, errege G1, dama E5, errege F2, dama F4, errege G1, dama E3 jake, errege F1, dama F3 jake. Berriro, errege beltza behartuta dago bere peoiaren aurrean jartzea, errege E1, errege E7, errege D2, orain berriro lehen bezala, hiltzatu egin behar dugu peoi hori, dama F2. Aukera asko ez dauka hemen beltzak, adibidez errege D1, dama D4 jake, errege C1, dama E3 jake, errege D1, dama D3. Berriro jarri behar da bere peoiaren aurrean. Errege E1, errege E6, errege F2, dama D2, errege F1, dama F4, errege G1, dama E3, errege F1, dama F3. Ikusten duzuenez, prozedura luzea da, baina beti bereina da. Eta azkenean lortuko dugu gure erregea gerturatzea. Errege E1, errege E5, errege D2, dama F2, errege D1, dama D4, errege C1, dama E3, errege D1, dama D3, errege E1, errege E4, errege F1, dama F3, errege E1, dama errege D3, errege D1, dama E2, errege C1, dama C2, mate. Eta zan dugunez, berdin dio non dagoen erregea edo dama. Iaia berdin dio non dagoen erregea eta dama. Prozedura honekin beti irabazita dago. Eskerrik asko hori egoteagatik eta beste bideo batera arte.